Jule filosofian doktorea, filosofatuko dugu, liburuari esker, Euskal Herriko Unibertsitatean zientzia politikoetako irakaslea, azken urtietan, ikasketak kanpoen eginda, Euskal Herrian bebai, Ingalaterratik ibili zara horren adibidea utziko diguzu liburuan bebai, Basabiltza Akademian, baina akademiatik kanpo oso ezagun ekintzaile feminista moduen egiten zabiltzen lana eta literatur kontuetan egiten zabiltzen lana. Liburu barria? Liburu berria. Egia esaten duzun moduan, gainera liburu hau da hain zuzen ere, ez? Dagoen salto hori, bai, zientziatik edo akademiatik egiten duguna hain zuzen ere kalera, ez? Edo mugimendu feministara, edo zein mugimendutara, pixkat txikitzeko, ez? Hori da liburu honen helburuetako bat, 11.000 helburu dituelako, politeista gera, helburu bakarra sekula, ez? Eta orduan, bai, helburua da hain zuzen ere gaur egun, ez? Eztabaida guzti horiek ematen diren toki guztietan eta ematen diren hizkuntza desberdin horietan, ez? Tabernako lenguaia, kaleko lenguaia, etxekoa, lantokietakoa, hemen biltzea pixkat gai horien inguruan, ez? Fira Literal ferian, Bartzelona, 2024ko maiatzean Angela Davisekin egon zinen, eta portxuet, aitzakiz hartuko dugu, lau egun horiek Angela Davisekin, liburu egiteko. Hori da, liburu hibridoa. Hibrido. Kronika, saiakera, novela, kontakizuna, umorea. Umorea, gaur egun dena da hibridoa, ez? Egia da, hasiera batean, proposatu zidatenean ezezkoa eman nuela, baina gero ikusi nuen askorako ematen zutela egun horiek azoka zelako eta beraz azokan hizlari pila bat zeuden, hitzaldi desberdinak, ez? Eta orduan gai asko ikutu ziren, pil-pilean dauden gaiak, eta orduan esan nuen, benga, guazen idaztea kronikatxo bat, ez? 4 egun, 4 kapitulo, egun bakoitza kapitulo bana, erreza, ez? Izateko intentzioarekin, hain zuzen ere berriro, era erraz batean, pixkat, pil-pilean dauden gai horiek eta zuzenean eragiten diguten gai horiek mahai gaineratzeko, uste dut ere gainera beharra badegula, zergatik, bizi dugun aro hau erreza ez delako, violentzia zuzen asko ikusten ari gera, eta geroz eta gehiago ikusiko dugu, ez? Eta orduan, nik uste dut horri aurre egiteko, ez? Denok eztabaidatu behar ditugula momentu honetan pil-pilean dauden gai horiek. Gerratik hasi, fasismotik jarraitu, intersekzionalitatetik pasata, ez? Eta etorkizunera ailegatu arte. Eta zerbeza batzuk hartuten bada, asko sobeto, parrandatik eukiko duelako. Azkanien egiten duzu, gogoeta, egin behar dugu hori guztia, beti lanien egon beharko garalako gauzak aldatu nahi baditugu, baina postetik hori bada reivindikazioa liburuarena. Hori ezinbestekoa da bizitzeko, esan nahi guzti, hau uste tondi ikasi degula txikitatik entzun izan dugu humoreri gabe ez goaz inora, ez zoaz inora, ez? Eta orduan, zentzorretan, efektibamente, ez, garai gogorrak bizi ditugu, eta horretxegatik, geroz eta gogorragoa izan garaia, geroz eta humore gehiago, ez, jarri behar diogu kontuari, esfortzua eskatzen du horrek, baina efektibamente horregatik agertzen da hor kaladako, ez, marihuana taberna horretan, ez, pasa genuen momentu hori, Angela Davisekin, bere lagunekin, eta nire lagun askorekin, eta orduan horregatik hor agertzen diren elkarrizketak ez dira, ez, hizlari batek edo akademian edo zientzian, ez da ere edabideetan, ez, ematen diren modu berean ematen, taberna, elkarrizketak direlako, eta hain zuzen ere horrek egiten duena da nik uste dut gerturatu. Ez, eta jendea identifikatu ahal izatea, eta esatea, hombre, nik bizi duten honek, ez, arazo honek edo arduratzen nauen honek, ardatz asko ditu, dimentsio asko ditu, denak ez dira horren horrorosoak, ez? Eta orduan, pixka saiatu, ez, gogor honetatik ateratzen ilusioa pizten dizkiguten gauzak, ere argi utziz gainera borroka hori egin behar degula, ez? Jendearekin, ez simplemente familia tradizionalaren barruko jendearekin, baizik eta aliantza berriak sortu behar ditugula, familia eredu berriak, ez, garatu, eta liburuak pixka jasotzen du, ez, hortan interesa duen jende guzti horien hitza, elkarrizketak eta ideiak.
kide, lagun, familia hautatu, tabernan ematen egongo zinen, berarekin, nor dator, gurekin liburuari buruz berba egitera. Bueno, gauza askori buruz hitz egingo dugu, Jule, eta gero batuko zaigu, nor, ze lujo be bai. Katxari Miner etorriko da, nire laguna, eta hori liburua lehenengotarikoak irakurri zuen berak liburua udaran, idatzi eta segituan pasanion, eta hor txukiko dugu gurekin, desiatzen. Cassandrak 4 egunez ura parapetatu eta harengana inor gehiegi ez hurbiltzeko agindu dit. Cassandra Angela Davisen idazkaria da. Kontua da, azkenean ez dela idazkari utzi izango. Zuzenbide estatuaren antzera. Ez argazkirik, ez sinadurarik, ez da adostu gabeko ekitaldirik ere errepikatu dit. Dena debekatuta, barregura sartu zait. Jule, politeismo bastarta. Titulutik hasiko gara indartsu, politeista zara. Politeista nahi. Bastarta azken aldian. Eta badirudi bastarta ere, bagaira da. Zer ulertu behar dugu? Bueno, alde batetik politeismoarekin monoteismoaren kontrako proposamen literario, humorezkoa, filosofiko bat egiten da. Monoteismoarekin ez da esan nahi bakarrik, eliza batean gaudela aprobetxatuz, jainko bakarrean sinisten duen gizartea garela, baizik eta oroar bizitza azaltzerakoan eta bizitzerakoan dena murrizteko joera daukagula. Izan maitasuna eta modio bakarra, bilatzen saiatu, edo berdaderoa. Eta beste hainbat adibidez, zerbaitekin arazoa daukagunean, askotan joera da esatea, bueno, hau da honen aterabidea edo hau da arazoa. Gauza bakarra izango baliz bezala, eta ez gauza bat baina gehiago, ez? Eta orduan, pixkara kritika esatea, gaizto bat baina gehiago dago, aita bakarra ez da hilbeal, aita asko daude, menderakuntza sistema desberdina daude, eta berriro, bizitza ezin da murriztu batera edo zerora, hau izango etzateke gehiago teknologian erabiltzen den ez zeroa eta bata, baizik eta asko zerean itzagoa dela. Zergatik da bastarta? Oraingoz ez dagoelako legitimatua. Bastarta esaten dugu normalean familia legitimoetatik kanpo jaiotako seme alabei buruz, ez? Kasu honetan, gertatzen dena da gure proposamen hauek ez dalako neria bakarrik, baizik eta nire aurretik ere etorritako beste batzuenak, Angela Davis, Donna Haraway eta abar, ez dira oraindik proposamen mainstreamak, ez dira nagusiak. Zentzu horretan dira bastartak oraindik ez daudelako legitimatuak. Bueno, Bartzelonan 4 egun liburu azoka berezi baten, eta Angela Davis dator, eta berarekin egongo zara, 4 egun, bizkartzai moduan esaten duzu, nola iristen zara, Jule, proposamena zein da, momentu baten esaten dalako bai, noiz ezagutu zenuen bera, eta zer da, Angela Davisekin suposatzen dut idatzi duen, eta berak egin duen bideagatik, danok miresten dugula eta purtsuet jainkotzen dugu eta gurtu, zeuk bai momentu baten, zer da berarekin egotie? Nolakoa izan da? Bueno, bera oso gertuko pertsona eta militante politiko bada, orduan zentzu horretan, hori empatia politiko ikaragarria dauka, eta orduan oso erreza da berarekin egotea. Nik berarekin egongo naiz 4 egun horietan, bizkartzain moduan alegia, bere referentziako pertsona izango naiz egun horietan, Angela Davis etorria dalako, Euskal Herrian izana da, eta gainera bere borrokarekin lotutako bizita egin zuen honea. Alegia, kartzelen kontrako, borrokan daramatza berak azken hamarkadak, eta etorri zenean otegi bizitatzera juntzen. Eta orduan, berez guk Angelarekin daukagun lotura zuzena da nazio gatazkarekin lotutakoa, eta kurioso da, zebera dago, bai feminismoaren aldekoa, bai antirrazismoaren inguruko mugimenduetan eta abar, baina baita ere, nazio mugimenduen inguruko zeatan. Eta orduan, hori iruditzen zait ere esan beharrekoa, azkenean gure gana etortzen da Euskal Herrian daukagun berez gatazka nazional horrekin lotuta, eta hau ere esan behar da. Liburua irakurtzen dugu, eta argi geratzen da, ez dela borrokak direla, une oro. Borrokak direla, horregatik esaten nuen, ez dela... Eta inoiz amaitzen ez dienak, horrek nekatu nahu hasieratik, baina horrela da. Behin sartuta jarraitu da. Imaginatzen zu, Iaski, borrokarik gabeko bizitza bat? Nahiko nuke batzutan?
Bueno, bai, deskantzatzea ere ondo dagoelako. Baina, borroka niretzako da, errealitatea sortzeko daukagun aukera. Bizitza berriak sortzeko aukera. Horregatik niri egia esan ez dit bajoia ematen borroka hitz egiterakoan. Niretzako guztiz kontrakoa da, subidoia. Ze borroka baldin badago orduan aldaketa egongo da. Aldaketa politikoa, pertsonala, nahi dana. Horregatik nik uste dut borroka lotzen hasi behar gerala aldaketarekin. Esperantzarekin zentzu horretan, nik ez dut asko erabiltzen termino hau, askotan kristianismoak, ez, kristautatunetik dator, eta egonda lotuta gehiago pasibitatearekin, esperantza ez, desperar. Eta ez horren beste borrokarekin, Angelakor ere jasoko du bere lagun baten aipua nun esaten dan esperantza borroka dela eta borroka disiplinatua, alegia disiplina badela. Eta horregatik nik borroka, disiplina, lotzen dut hor, oroar nire bizitzan, bizitzeko gogoarekin. Berriro ere, bizitzeko gogoak zer ematen digu bizitzeko gogoak? Ba, askotan, askatasunaren edo askatasuna izango degularen pentsakera hori, ez? Eta horretarako aldaketa egongo dela, lehen esan deten moduan. Gauzak aldatu ditzazkegula, berriro ere, gustatzen ez zaigun errealitate honetan, deno gaude momentu honetan, ez? Gainera, errealitate oso krudelak bizitzen ez denak noski handi berean, baina bai kontziente gera. Eta horren aurrean borrokatu badezakegu, hori da dena. Ze berriro, historiak erakusten diogu, borrokaren bidez gauzak aldatzen direla eta hobetzen direla. Eta ez tezu behar jainko batean sinestea. Behar badezu oso ondo, baina ez tezu zertan jainko batean sinetsi behar. Ez tezu zertan, ez dakin alasan, ez? Historiatik kanpo dauden gauzetan sinestu behar, sinestu dezakezun arren. Zergatik, historiak berak erakusten digulako, bizitza oso handia dela, bizitzan gauzak eraldatu daitezkela, eta beraz, guk desiatzen ditugun gauza horiek sortu ditzakegula, kolektiboki, estrategiarekin, disiplinarekin. Kaixo, ni Peruan gorrotu naiz eta aurkeztu gura dizuedan liburua Mohamed Shukriren Ogi hutsa da, Arantza Arroyok euskarara itzulia. Liburu autobiografikoa da hau, egileak bere haurtzaroa eta gaztaroa kontatzen ditu Marokon, Tetuan eta Tangerreko hirietan, oso haurtzaro latza da eta liburuak modu oso gordinean kontatzen ditu gertaera horiek, nola galdu zuen bere anaia txikia, nola bizi izan zituen txirotasuna eta pobrezia, eta nola atera zen aurrera testu inguru hain krudel horretan. Beraz, esan daiteke nolabait pikaro eleberri antzeko bat dela, baina krudeltasun guzti horrekin ni markatu ninduen, eta beraz asko gomendatzen dudan liburu bat da. Sortzen, disiplina horrekin gainera, eta etorkizuna. Badaudelako ideia batzuk, liburu irakurreta gero, buruan dantzaka geratzen zaizkizunak, eta egia da, etorkizun horretan proiektatzen dugu, gizarte hobe bat, kasu honetan, etorkizuna ez da existitzen, eta eguneroko pausutsuekin egiten da, ezta? Eta esaten zabiltzena, disiplina hori, esperantza, itxaropena, deitzen dioso. Poza, bebai, sinistu behar dugulako posible dana, ezta? Zure aldetik alegin bat eskatzen badu, honek guztiak aldatziek, egin behar dalako. Etorkizun hori, eta etorkizunaren jainkosa deitzen diozu, bueno, hemen jainkosekin eta egiten duzulako jolas, baina berari bebai, etorkizunerantzkoaz. Hori da, etorkizuna ez da existitzen, efektibamente, errelatoa da. Ez, orduan jakin behar duguna, eta horra asko insistitzen dut, da kontuz errelatoarekin. Eta horra maieran esaten dut, krudeltasuna beti egonda zentzuan. Krudeltasuna ez dago egiten dugun horretan, baizik eta egiten dugun horrek duen zentzuan. Horrek esan nahi du, diskurtsoan dagoela krudeltasuna, etorkizuna bezala. Orduan, ez baldin bagera gai, errelato berriak sortzeko, ez gera izango gai, beste etorkizun bat sortzeko, eta beste batzuek sortuko dute, beraien errelatoekin. Eta hori ikusten ari gea, bai Trumpekin, bai, bueno, hainbat ez, herrialdeetan gertatzen ari denarekin, gurean ere. Ez, eta da nola errelato batzuk inposatu nahi dituzten, zergatik bizitza zehatz bat inposatu nahi dutelako eta etorkizun zehatz bat. Eta horren aurrean horri aurre egiteko edo errelato berriak sortzen ditugu, edo ezinezkoa izango da etorkizuna irudikatzea.
eta ezin baldin badugu irudikatu ez dakigu noruntz goazen. Eta orduan, zentzu horretan nik hor, Angelari bai etorkizunaren jainkosa, esaten diot zergatik esperantza asko pizten duelako bere empatiaren bidez, eta horrek esan nahi du etorkizuna irudikatzen duelako jende askorentzako. Baina gero beste jainkosa batzuk ere badaude, hor jende desberdina jainkotzen dut, hain zuzen ere hori delako politeismoa, jainkotu dezagun alegia. Erabaki dezagun zeintzu diren guretzako erreferentzia garrantzitsuak aurrera jarraitzeko eta bizitza honi ilusioa jartzeko eta gauzak eraldatzeko. Orduan hor aldatetik Angela da etorkizunaren jainkosa, baina gero dago Xiba, bizitzaren jainkosa, gero daude hoteleko garbitzaileak, langileak, Ana Maria eta Marina direla errealitatearen jainkosak, eta gero dauzkagu beste figura bat dela Bula dena, Eta Bula da, kasu horretan dira, eta hau, institutuan ikasi dugunez askotan greziar politeismoa, Eta Akiles, eta hor Buladak izango lirateke Akiles moduan, direla jainkosen eta ugaztunen alabak, kasu honetan. Hori zergatik sortzen dut. Buladak izan daitezke gu geu danak, danak izan daitezke Buladak, Zergatik jartzen dut hori, ikusteko gure proposamen honetan, politeista dana dalakoa, jerarkia daudela, zergatik, boterea dagoelako. Guk ez dugu planteatzen botererik gabeko etorkizun bat, edo jerarkiarik gabeko etorkizun bat. Keba, horregatik esaten dugu borroka betierekoa dela, eta Angelak ere esaten du. Borroka betierekoa da, ze gauzak aldatzen dituzunean, subalternitate berriak sortuko dituzu. Orduan, amaitzen ez den prozesu bat da. Eta horregatik zentzu horretan lotu behar dugu berriro, ilusioa, aldaketa eta borroka. Nik badakit, borrokari beldurra izatea eta botereari ezezkoa esatea, hori da pixkat diskurtso hegemonikoa. Alegia, estatukuoak zer nahi du? Hain zuzen ere jendeak beldurra edukitzea, bai borrokari, bai gatazkari. Ze beldurra edukiko ez bagenu, orduan, arituko ginateke borrokan eta ezingo lukete egin beraiek nahi dutena, Alegia, antolatutako botere horiek guztiek, izan enpresak, izan estatuak, ezingo lukete. Eta orduan, hemen oroar proposamena Buladekin, jainkosekin, zer da, eraiki ditzagun gure kontrabotereak, alegia, dauden botere horiei aurre egiteko, jainkosak, errelatoak, mekanismoak, borroka desberdinak, berriro, alaitasunez eta disiplinarekin aurre egiteko. Zer guk ez baldin baditugu gure botere egituratuak, eta botere egituratua esaten detenean askotan igual ez da ulertzen, baina botere egituratua da estatua, da familia, kapitala, egitura bat duen hori guztia. Baina oso interesgarria da. Askotan pentsatzen dugulako, botere egituratu hori barik edo hori borrokatzen goazela be bai. Oso garrantzitsua daude bai. Claro, horre horregatik esaten eta hasiera batean. Hau ez dela kosmogonia anarkista bat, alegia. Berriro, ze askotan, irudikatzen da aldaketa edo desiatzen dugun gizarte hori izaten da askotan eta lehen esan dugu, gauza txarrak gertatzen ez diren gizarte bat. Hori monoteismoa da berriro. Ze bizitza ez da posible, krudeltasunik gabe, violentziarik gabe, eta hiltzen ez baldin magera, bizitza ere ez da posible. Orduan, esan nahi da, bizitza ulertzeko era askotan ere monoteista da. Ze uste dugu, geratu gaitezkela guri iruditzen zaizkigun gauza honekin eta besteak kendu, baina eskeztu horrela funtzionatzen eta horrela esaten da, ederra den guztia violentziatik jaio da edo violentziarekin jaio da. Eta orduan egin behar duguna da, igual findu violentziaren inguruan dauzkagun diskurtsoak eta botere ezaren inguruan dauzkagun diskurtsoiek. Osa interesgarria hori be bai, bestak beste zeu euskalduna eta euskaldun batentzat violentzia hitza zer izan den orain arte, Angela Davis eta Black Pantherrak eta aipatuko dira be bai, eta bere historio luzea, violentzia zeri deitu diogun, baina gero violentzia zer dan, esaten zabiltzela, hoteleko garbitzaile batek pairatzen dituen baldintzak, ez dira, violentoak. Azkanian apurtxuet, ematen du humoretik esaten gabiltzena, Jule, eta ideiak bat abestien atzetik botata, baina ematen du horlako pintzeladak, pentsamentu horretarako. Ez daki liburuaren helburua zein izan den zehazki? Helburuetako bat da, hain zuzen hori ez, eta da, gaur egun antipunitibismoarekin ere, punitibismoarekin, hor dauzkagun eztabaida asko violentziarekin lotua daudenak, eta nire obsesio bat da, beti izan da, errelatoa esan dut, eta beraz, esan kontuz, zuk violentzia ditzen dezun hori edo violentzia dela esan diguten hori, ez da violentzia bakarra.
Zergatik, begira, lehengoan atzo, neon pentsatzen, eta esaten nuen. Guk zineman dauzkagu genero desberdinak, eta genero bat da komedia. Zuk hartza dituzu komediak deitzen dugun hori, 180 baino gehiago, da umorea violentzia normalizatuen gainean. Osea, imaginatu ze gizarte daukagun, nun komedia, deitzen diogun violentzia handanaz betetako istorioei. Zer gertatzen da, violentzia hori ez da violentzia moduan bizi, zergatik. Hor, erlazio horretan ezi eta hazi geralako, bai emakume gizon sortu gaituztenak, bai arrazializatu edo zuri, langile, bai, dana dalako. Hoiek, violentzia horiek gure identitatea sortzen dute. Orduan, oso zaila da identifikatzea gure identitatea violentziaren bidez sortu dela. Hori da politizazioa. Politizazioa da guztiz normalizatua eta naturalizatuta daukagun violentzia horiek, esatea hori violentzia da. Hori ez da matrimonio bat, hori erregimen heterosexual politiko bat da. Hori ez da, desberdintasuna edo diferentzia zurien eta beltzen artean, ez. Hori violentzia arrazista. Berriz eraikitzeko deseraiki behar da? Berriz eraikitzeko deseraiki behar da, beti. Beti, horregatik ere eraldaketak violentzia desberdinak ekartzen ditu, beti. Eta hau ez dugu onartu nahi, ez? Eta orduan horregatik askotan eri sentsazioa ematen dit, orain fascismoa ez, leku guztietan ja bere egiturak ez hartzen di joala, ze fascismoa handala 20 urte hasi zen ja zabaltzen. Orain ja ez, ikusteko aukera daukagula, kontuz, ze dauzkagun tresna ideologikoekin momentu honetan ezkerretik, oso zaila daukagu, buelta ematea errelatoari, berriro, beraiek esloganak erabiltzen dituztelako, oso erraz iristen diren esloganak, abstrakzio gehiegi behar ez dezuna ulertzeko. Arazoak, seinalatzerakoan ikusi daitezken arazoak seinalatzen dituzte, eta beraz ez violentzia normalizatua, ze violentzia normalizatua ez da ikusten hori da arazoa, baizik eta ez ikusten dezun violentzia hori, eta berriro nahi dutena da, hain zuzen ere, azken hamarkadetan politizatu dugun hori guztia berriro naturalizatu, ez? Orduan, momentu egokia da, eta gainera are gehiago antipunitibismoaz hitz egiten ari den, ez, garai honetan, lehenik eta baina hausnarketa bat edukitzea, violentziaren inguruan, ze bestela zengo dugu gure askatasunaren ideia berpentsatu, eta emantzipazioaren ideia ere ez. Udaberrian irakurtzeko liburu bat, pentsatu betek hartzea Olga Tokartzuken Los Errantes izeneko. Hau ez dago, tamalez ez dago euskeraz, oraindik behintzat. Eta iruditzen zait oso egokia Udaberrian irakurtzeko liburu hau, ze liburu hau ardatzetako bat mugimendua da. Mugimendua bidaia dela oinez, dela beste dozein modutara, baina mugimendua, leku aldatzea. Eta bidaiai buruz hitz egiten denez, eta Udaberria iristean denok hasten garen ez udan pentsatzen, nora joango gara eta bar, iruditzen zait, irakurketa egokia izan daitekela. Nola nahi ere, liburu zoragarria dago, oso ondo idatzia, hizkuntza aberatsa eta hala ere aferrikako apaingarririk gabea, eta oso egitura interesgarria daukana. Dauka egitura fraktal bat, kaleidoskopio baten moduan osatuta dago, eta irakurleari ahalegin polit bat eskatzen dio, berez konexio bat baduten zati horien artean loturak egitekoa, eta testu laburren zalea den irakurleak asko gozatuko du. Testu labur eta konektatu horien arteko loturak eginez. Marisa Madiriren Berde agua i Arribitxi bat iruditzen zait. Italiako literaturaren baitan kokatua dago gainera, bera Fiumen 1928an sortua. Kontua da, Jugoslavia eta Italiaren arteko ezleku bat zela Uraxe. Eta berez, dietario baten gixan idatzia dago haurtzaroaren inguruan, eta baita hizkuntza desberdinen inguruan, historiaren garai desberdinetan ikasi behar izan baitu hizkuntza bat edo bertzea, edo erlijio desberdin baten pean egona izan baita. Eta bertzalde, errefuxiatuendako esparru batean ere bizi izan du da. Orduan, niretzat, bai idazketarengatik eta bai zer kontatzen duenarengatik, erreferente bat izan dut, orokorrean liburu hau, eta gainera minuskula argitaletxean argitaratu izan da, eta argitaletxe honen perlatxo hauek ere gomendatzen ditut, liburu laburrak dira eta biziki bereziak. Europako literaturaren zantzu desberdinak argitaratzen dituzte gainera.
Traktatuz poema liburua, enaiz Jule Goikotxerena, ez naiz poesia irakurlea, baina, bueno, egia da nire pixukide eta lagunak Leirek eta Biok goiz lasaiak ditugunean irakurtzen dugula, eta uste dut sekulako indarra transmititzen duen liburua dela. Zure buruaz beste egiten duzunean, zentzuaren logikak agindu du. Zure buruaz beste egiten ez duzunean, biziraupen logikak irabazi du. Katja Liminer, ze moduzko irakurketa egin duzu? Plazerezko irakurketa, ez erre gainetik. Egia esan sorte bat da, lagun bat irakurtzea beti oso ariketa komplikatua da, ez? Ezagutzen duzu, pertsona, nahi duzu izugarri gustatzea, eta gainak oso kondizionatua zaude, badakizulak eguaz helburu edo ditun, ez? Kasu honetan kontrako izan zen, laguna gera, nahi nun gustatzea, baina banekin udaran bazebiela idazten, oso idazketa azkarra izan da. Eta topatu gineak kalean, esan zian, badaukat, esan nion, bidali, eta txalde batean irakurri nun. Osak, nik uste horrek bastante esaten dula, bat zere lehenengo irakurtaldi horra. Plazerra eta deboratu inun bai. Halere, eskemak portu dizkigu apurbet, sartu gara nok liburura, agian beste zeo zer itxaroten genuelako, dinot, Liziperi buruz hitz egin dugu, programa honetan bebai, baztertu ditugu liburuak, Basale editorea bertako zure ibilbidea akademian jarraitu dugu Jule, eta agian beste zeo zer itxaroten genuen, eta novela hau ez da hori. Novela hibridazio hau ez da hori. Ez, nik uste lehenengo reakzioan esaten nienean, Jule, hau handia indezu, nik ere definitzen ez nekin, ze badira lau egun Angela Davisekin, baina askoz gehiago da, ez? Tenion, nien hainbeste saiakera, batez ere filosofia irakurtzekoa, eta hemen badago proposamen politiko bat, oso gaurkotua, ze tenion, aterazazu azkar, ze eske uste dala oraintxe bertan gertatzen ari da guzti horrekiko irakurketa bat, eta oso divertigarria, ze badu kronika puntu bat, ni gaina umore ostet konpartitzen degula, eta nik parre asko egin dut, baina bai ez da teoria bat, ez da horrela saiakera bat horrela aurkeztua, baina asko du atzean, eta oso errez hartzen da, orduan, nik uste asmatu dura, ez, divulgatiboki gainera. Mia liburua izan da nire ibilbidean liburu importante bat, dala 50 emakumeek euskal gastronomian eragina izan dutenak azaltzen dira. Da liburu oso polita, argazki oso politak dazka oso ondo dago idatzita. Eta, ez da sukaldaria bakarrikan ateratzen dira, azaltzen dira baita logiak, gozogiak, komunikabideak, ardogintzako munduko jendia, sagardogileak, orduan, nik usten dela liburu bat euskal gastronomian sakondu nahi badezu, oso liburu egokia. Maaztigintzan sakontzeko vitikultura liburu aukeratu dut, da gure upategiko enologoa gomendatu zin liburu bat, hemen lanian hasi aurretik, eta hemen azaltzen dira podatzeko era ezberdinak, lurra mantentzeko metodo ezberdinak, baita ere ze plaga, ze gaixotasun dauden egotea, eta nik beti dudaren bat balin badakat, liburu honei behiratzen diot. Gaur eguneko abiadura handiko bizimodu honetan gelditzeko, aukeratu dut rekuperatu mente, rekonkistatu bida liburua, bertan hitz egiten dula dopaminai buruz, momentuko plazerrai buruz. Eta proposamen asko egiten ditu bakoitzak gelditzeko, konsienteago izateko aukeratze dugun gauzetan, pantailatik pixkat urruntzeko eta bildurrik ez izateko gauzak galtzeko. Nik irakurtzen dut entretenitzeko, ikasteko, nire burua aberasteko, baita ere pantaietatik pixkat urruntzeko, azkenean ere lanian pantaila asko erabiltzen ditut, eta bai laguntzen dit lokartzeko. Eta ez dit aktibatzen horren beste, serie batek aktibatuko bazten bezala. Irakurtzen hasi eta erlajazten zara nien, hori da berbie, ja lasaitzen zara nien da badakizu nien zeri buruz dan, txiste bat tartekatuko dit, eta gero hitzaldi baten zati bat, eta gero euren arteko elkarrizketa, eta orduen ja hori dakizu nien asko sobeto du ebe bai. Julen, nolako idazketa prozesua izan da, argi zen eukan? Honela aurkeztu behar zela liburu hau? Egia esan, aurkezpenean ez nuen pentsatu, ze oso azkar idatzi deten liburu bada, hori udaran izan zen, gauzan euskalako, niri hau proposatu zidaten azokan zantziaten idatzi, lau egun Angela Davisekin, eta esan ez, dauzkat gauza pila, beste liburu bat entregatu behar dut, Venezuelara noa,
Eta batean hori, egunak pasagala esaten un material pila badago eztabaidak esan duen moduan Katxalin, ez? Orain gertatzen ari diren eztabaida guztiak atera dira, eguna etorri, eta esan nuen, ba, idatziko dut, baina azkar. Ze gauza dauzkat egiteko, eta orduan, bueno, ba, hasi nintzen. Bai, da nahi zezu azkar. Ez pentsa. Eta orduan, egia da, eta ezagutzen nautenek, hau askoz ere juleago da, eta hau da jule, saiakera, edozein saiakera liburu baino, idatzi detena. Berriro ere, hemen dagolako osotasuna, ez? Osotasuna goa den zerbait, ez? Erregistro desberdina daudelako eta guk bizitzan erregistro desberdina erabiltzen ditugu, ez? Humoretik hasi, baina baita ere kritika politikoa, gero txiste bat, gero ez dakize begira hori. Orduan, dago da, nahastuta. Norentzat da? A ber, guztiontzako izatea nahiko nuke. Errealitatea zein da? Ba ez dakit, esango dit errealitateak. Printzipioz, gertatzen ari zaidana da, perfil soziologiko argiak ez daudela, alegia. Jende oso desberdinak, esan dit, asko gustatu zaiola, eta izan daitek edo ez duela ulertu, hori gutxiago, jende gutxiago. Oraingoan oso jende gutxik esan dit ez duela ulertu, igual ez dutelako esan nahi, askotan emakumeak gainera, zer esaten dut, hemen dago feminitatearekin lotuta daukan zerbait, ze gizonek normalean denek ulertu dute. Orduan esan nahi dut, literatura arloan adibidez, iritsi zaidanaren arabera, ba ondo, jasoa izan da, gero lagunen artean ere, karo, orain ikusiko duguna da, ze Euskal Herrian atera euskeraz, hemen asko ezagutzen nauzue, orain ikusiko dugu pixkatez, gazteleraz ateratzerakoan edo katalanez, ez, ba, zenolako feedbackak dauden. Baina oroar bai uste dut, hau da nire desioa, baina bai uste dut errezagoa dela nire pentsamendua eta gure pentsamendua esango genuke, honetan gabiltzanon pentsamendua. Formatu honetan divulgatiboa geratu dela, beste formatu batean baino, eta gero helburuetako bat zan, bizitzeko gogoa transmititzea, esan nahi dut, eta hori saiakera batekin. Orduan da pixkat, ez, lehenik eta guazen ondo pasatzea, nik oso ondo pasadeta hori idazten. Orduan, nire zehazan, irakurleak ondo pasadezala, pare bat ideiakin geratzearekin nahiko, baina batez ere ilusioa piztu. Ilusioa piztu zentzutan, etorkizuna dago, egin behar da, egin behar dugu. Belaunaldi desberdinetan egiten da, ez da guk egingo dena. Baina egin behar da, eta orduan berriro, ilusioa. Eta ilusioa normalean poesiaren bidez, humorearen bidez, transmititzen da, ez teoria baten bidez. Ez, eta orduan hori da nire helburua horregatik ere azkar egin dut, ze nik arriskua daukat. Amaiera oso polita da, Benedetti be kontuz, Poesia, esaten zabiltza, Benedetti be kontuz. Benedetti be barrundako zu. Benedetti, asko maite dut. Uste dut ere, en fin, denuntziak eta izan zituela, esun... Hori, zeinek ez. Denek, orduan horregatik esaten dut hor momenturen batean, niri gustatzen zaizkit misogino pila bat, Borges, Nietzsche, eta ez ditute zabatuko nire bizitzatik, novela monoteista txar batean bezala, alegia, osea, ez dut zinde dena murriztu artea politikara, politika moralera, ez. Porque orduan berriro geratzen gea, ona edo txarra. Bueno, pues, mamoi bat zen, eta begira ze ondo korritzen zuen, edo begira ze ondo idazten zuen. Bai. Ekintzaile feministak, Euskal Herriko ekintzaile feminista ezagunak zarete, gero, bueno, apurtxu bat boterearekin eta lotuta oso gauza horizontala izan behar dalako hau, baina hain horizontala dan kontu bat eta askotan pentsatzen dut honi buruz, ze zaila dan gero egituratzea eta bakoitzak bere pentsamentuak ditu, dori handitasuna eta apurtxu bat, traba bai, ezta? Esaten gabiltz, hemen egituratu behar direla kontuak, basabiltzate lanien eta basabiltzate gauzak idazten, gauzak sortzen, zeuen lanetik, bestelako egitura batzuk eta adosten bestiok be errazago izateko kontuak. Angela Davis ikusita esate baterako, da mundu mailako aktivista bat bera, zer jasotzen da, zer ikasten da, 80 urte ditu, eta berak esan du bai, hau aldatzen doa egunetik egunera eta zabaldut egon behar gara bai, guztia lotuteko eta guztiarekin lan egiteko eta aurre egiteko datorrenari. Zer jasotzen zuie, honelako emakume baten trajektoria luzetik? Nik, Angela Davisekin, uste bakoitzak badaukala bere
pelikula Angela Davisekin, izan dut, 80 urtetan eman diolako garai, borroka eta ikono desberdinak izateko jende desberdinentzat, izan dut, oso komunista dan batek, segurazki hartuko du ez dakit nola, beltza dan emakume batek seguramente ingo du ez dakit, denok daukagu berekin alako harreman bat, Euskal Herrian, justo hain dela urte batzuk ere jende asko kakaso hor ezagutu zuen, edo hor gogoratu zen bizirik zegoela, beste batzuk, ez dakit ez, historikotasunak, orduan, uste nahiko bera ere polivalente eta politeísta dela, jainkosa, bera bakarriak jainkosa politeísta bat da jende askontzat, ez? Neri pertsonaleki, eta batez ere hau eta gero, beste norbaiten galbaetik pasat, alegia, hau da, Julek ikusi duena Angelaren gan eta ekartzen diguna, ez? Orduan, horre dago proposamen bat, beste norbaitek basabalitu lau egun, beste zerbait kontatuko zigun, ez? Uste, orduan, polita dela horrela ikustea, nondik irakurtzen dugun Angelak proposatzen diguna. Neri badago gauza bat, pertsonakit, igual hau da bakoitzarena, erakusten dit, ze ondo zartu daiteken politikoki, eta ideologikoki. Eta zartu esaten dut, daukan zentzu honenean. Alegia, batzuetan, tentazioa da esatea, ui, hoi jagazteak datoz eta ni hemen geratzen ez, eta hau esaten dut, nik horren ja, hasen ez esaten. Eta hori kentzeko gogoa ere sartu zait, esaten, txoin, 80 urteko Andre bat, esaten ari da, oantxe bertan dauden eztabiden inguruan ari da kokatzen, seguramente ni kokatzen naizen lekuetan, ez? Orduan, horrek bai da ematen dizu etorkizunerako eta esperantzarako disiplina gogoa eta irekitzen dizun hori, eta hori nik uste ez dara kasualitatea Julek transmititu izana, ez? Igual beste norbait beste zerbait egin geratuko zen, baina Juleri hori transmititu dio, eta Julek liburu honekin hau transmititzen digu, ez? Eta ezagik kondizionatuko digun Angelaren inguruko iruditeria ez, baina transmititu da dago, ez? Bukaera horrekin, liburuak daukan indarrakin. Nik uste lehenengo irakurtaldian esaten niola Juleri lehenengo agoztako bat uste dut reparadorea zan zerbait bazula liburuak ere. Ez bakarrik esperantza eta disiplina horri lotuta, baizik eta egindako guzti hori kokatzeko leku bat, esan, bagabiltza, ez da. Feminismoa ez da 2018an lertu dan gauza bat hemen. Guk igual batzu badakigu, baina hemen ikusten dezunean genealogia bat, zenbat ertz, zenbat pentsatzen dugun, autokritikerako kapazia daukagun, baina zen ertz ikustera iristen geran, intersekzionalitate guzti hori nola oraindik daukagun lantzeko, privilegioa begiratzearena, hasi besterik ez dugun egin batzu. Eta ze saredan guztiontzat, azkenean feminismoak eman diguna, bai, hor dau, baina ja errealitate bihurtu da, danontzat, bata bestigaz ze lagun garan, esango nuke, danok, segaz geratzen zara? Jule, Angela Davisekin egon, beran 80 urteko, zer? Bat, handize, bat 80? Bai, nik uste bat 80, ez du jartzen hori interneten jartzen duen, bat 73 ez da posible, ni naiz bat 73, eta ni baina... Bat 80 urteko emakume bat, horren beste bizitakoa jantzi argia dana, zarekin geratzen zara, bere borrokatik? Bueno, bera baino berriro ez da horren beste esan deguna, ez? Angela noski, baina da batez ere gure aurreko emakumeek eman diguten guztia eta aurrekoek haiei emandakoa, porque Angelak eta Xibak ere beti gogoratzen dute beraiei emandakoa, ez aurrekoek. Orduan, Katxalinek esan duna, jaso dezagun gure genealogia mesedez, ezabatzen dute denbora guztian emakumeon borroka eta feminismoaren borroka. 300 urte dauzka borroka honek, ez da agertzen institutoetan, ez da agertzen eskolako kurrikulumean, ez da unibertsitatean. Are gehiago, gaur daukagun erreakzionarismoarekin eta fasismoarekin berriro esaten ari dira, ez, 70. hamarkadako asmakizun badela, ez, feminismoa eta bat. Orduan, hain zuzen ere horren helburuetako bat, eta gustora geratu nahi zentzu horretan berriro jendeari gustatzen bazaio, noski, nik bai ondo pasadet, baina bueno, helburua da ez, jendeak zerbait egitea honekin, eta egia da pozin dagoela zen nire lagunek, eta nire laguna dira nire familia, nire aliadak, eta ez, nire kamaradak, ondo jaso duten ez ni horrekin egina daukat, ez di naiz leku guztietara iritsi, eta jende askori igual ez zaio gustatuko, orduan aldeguna egiten dugu, baina ni bai beti saiatzen naiz, ez ahaztu historia, segure historia azten badegu, ez dakigu norgeran, ezin dugu identitatea aldatu, eta beraz ezin ditugu bizitza berriak sortu ez, eta etorkizuna sortu. Orduan, zentzu horrekin, Angela Davisetik haratago da berriro, ez, orain arte borrokatu diren emakume guzti horiek gure familian barne, gu gaur geran hau izan ahal izateko. Hori ez ahaztea inoiz.
Etorkizunari begira jarri da egilea, gai anitzetako 16 ipuin biltzen dituen narrazio liburu honetan. Zientzia fikzioa, fantasia eta errealismoa nahastu ditu, garaiaren holograma bizi bat sortzeko asmoz. Donostian ikasten zebilenean jaio zen aizpa beltzaren ahotsa, egilea osasun arazoak izaten hasi zeneko garaian. Bere poemek, minaz, sufrimenduaz eta traumaz hitz egiten dute, eta aizpa beltzarekin bakeak egiteko entzuten jakitearen garrantziaz. Arazo emozional larriak dituzten haurrak zaintzeko, prestakuntza berezia duten bi harrera familia espezializaturen egunerokotasuna kontatzen duen komikia. Batzuetan gordina, samurra bestetan. Entzuten ari zeraten, behe maiztasuneko soinu hori, moteltzen zaila dena eta norabide guztietan edatzen dena, espezie berri baten melodia da. Handiago sentitu ahal izateko bizitza txikitzen dutenak irentsiko ditu hainbat hamarkadatan. Benedetti parafraseatuz, ez baitago bizitza garbitzeko belakirik eta xaboitu ahalko bazenukete ere eta gero itsas baldeak eta baldeak bota eta eguzkitan eseki lehortu dadin, beti geratuko lirateke bastartak. Gure armarri, gure errimel, gure betile distiratsuekin. Lurralde ulergaitz oro geureganatuko dugu, nahasmen bihurtuko eta iskanbila horren erdian irudimenaren jainkosak edatuko ditugu. Eta orduan etorkizuna egongo da berriro.